Donostia beti bezain eder, beti bezain dotore, goikaldetik ikusi dugu, eta errepidean, hor duzu, goitzok 11:00 irtera puntuan, Mikele Bartoli, Abraham Olano, lehen aipatu dugu, gure ordezkaririk indartsuena izan daitekela, eta pelotoia 188 txirrindulari izan dira, Zumalakarregi etorbidetik abiatu direnak, 24 talde guztira, munduko kopako 6. proba, munduko kopan, aurreneko irutokietan, Bartoli, Sorensen eta Logan Jalaber daude. Eta hemen ez direnak, nik uste ez direnak gutxiago direna baino, aipatzekoak behin eta hor, Jan Urrik, turra irabazi duen Alemaniar gaztea, aipatu gara batetik, Bjarne Riss, bere taldekidea, bestetik, eta Marco Pantani, turrean podiuma zapaldu duen gizona. Iñaki Hartzaguena dau hemen, Iñaki Hartzaguenak zuratua izan du aurreneko kilometroetan, Oriora bidean, banderatxoa jaitsi bezain pronto alde egin du Euskadiko bizkaitarrak, eta oraindik ere, hauek grabatutako irudiak dira, baina oraindik ere Iñaki Hartzaguenak hor jarraitzen du lasterketa buruan, 8 minutu eta 20 segunduko erreferentzia izan da aurrenekoa. Orio gainean, Inigo Txaurre da poltiko gizona, pelotoiari denbora emanez, pankartapean, 2. izan da Pasaitarra. 20. kilometroan izan dute, Orio gaineko pankarta, hortik Zarautzaldera jo dute, Zarautzen tarteko helmuga, eta gero Mia gaigo dute. Iñaki Hartzaguena, Azpeitiko tarteko helmugan da, hau da 46. kilometroan, diferentzia gora zijoan, pelotoia artean lasai baitzen, eguraldi beroa, eguzki indarrean, eta hor duzu aldea. Pizkanaka gora. 8:20 ikusi dugu, orain 14 minutu eta 30 segundu. Euskadiko Iñaki Hartzaguenarentzat. 82an egin zuen debuta, Zaldibarkoak, Ontze taldearekin, 3 urte egin zituen Manolo Saizen aginduetara. Orain, Txomin Peruenaren aholkupean 2. urteari da egiten. Iñaki Hartzaguena irudietan, beti bakarrik, lasterketa buruan. Hor duzu, Bentaundin sartzen, Tolosan barnekaldetik, 100 kilometro egin ditu, Donostia klasikoak, eta zuzeneko irudietan gara. Bai, beren helua betetzen ari da, eta, bueno, nik uste dut Jaizkibel pasatzeko ongo dela, bera badaki, helmugara llegatzea imposibilea dela, eta orduan, helburua da aldan denpora gehien horra guntatu, eta Jaizkibelen jel guztiak ez gaztatu, bai, oain dipak kilometro batzuk guntatzen mundu delako Jaizkibel ostean, eta orduan nik uste dut Jaizkibeli pazientzia zigon, eta, bentajatxo bat pasatu, eta gero, irrenta hori, orduan, bai, Jaizkibeletik aurrera topera tiretu, aldan kilometro gehien agutatzea horra aurrean. Uste hori da helburua Euskadi taldeena, eta, hori lortzeko monengo dela. Hor da lasterketa buruan, Iñaki Hartzaguena Zaldibarkoa, 28 urte, aurreko hilaren bukaeran eginda, 6. urtea profesionaletan, Zamezala 3 urte egin zituen Ontzen, gero afizionatuetara bueltatu behar izan zuen. Afizionatuetan lasterketa ugari irabazi ondoren, berriro ere profesionaletara pasatzeko modua izan zuen, Santa Clara taldearekin. Iaz Euskadira etorri zen, eta Euskadin 2. urteari da egiten Iñaki Hartzaguena. Txirrindulari honek, Marino Lejarretakinok baino ezagutzen du, ingurukoa delako, arazo izan hori ditu, udaberrian eta bai, alergia bastante arazo egiten du, eta ontsa azten da berentza temporada honena, eta, beruekin da bastante ondo moldatzen da, eta alergian problema bukatzen dire, eta mentik eta, Vuelta Espainia bukatu arte nik uste bere dela, hori dela berentzako temporada jarri duen lan guztia, eta, gaur goza gondo urtetze ez, da erraza, erasoa jo eta aurrera jo, da egin beste kilometro ospaitia. Lehenengo biharra, ospain bida, eta behar lortu du, eta, lortu duen ospaitia, gero permisoa eukin bida pelotoiena, permisoa eukin du, eta diferentzia oso hundia eta du, eta, ezinezkoa, nik uste dut, 250 kilometro, bera bakarrik buruan egon da, gehien ez be, ez daulago haintik beren forma tope-topera, puntu eukin bida, korri egiz duela korri du. Tour de Frantzia, eta Tour de Frantzian ez bakarrik ez du korri du, orden poran be ez du karrera korri du behin, eta, eurentzako lehenengo karrera uste da zizela Bilafako karrera eta bar, eta handik aurrera bez du karrera asko korri du, baina apurka forma hartzen jungo dire, eta
Horregatik, bueno, ez dugu oaindik olago fondo mailan erraztasun hundirik, eta bueno, azkenengo kilometroetan ikusten dut amendik aurrera oso txarto pasatuko dela. 140 kilometro inguru daramatza Iñaki Hartzaguenak, lasterketa buruan hasieran alde egin du. Diferentzia handiak izan ditu alde. 22 minututik gorakoa. Lortu duen alderik handiena. Eta orain aipatu bezala, hor ikusi egin beharko da, zenbat denbora irauten duen. Nahiago izan dugu antolatzaileen referentzia jaso, ezinezkoa baitzen gora eta bera arte handi horrekin ibiltzea. Eta azkenekoa guk hartu duna Oiartzunen izan da 11 minutu eta 10 segundukoa, baina geroztik tropelarekin batera gelditu gara. Azkenekoa jaso duguna, 9 minutu zazpikoa. Momentu honetan, Iñaki Hartzaguna doan leku horretan aldapak 110ko portzentaia du, 110 bada zerbait. Eta bestela begiratu, Iñaki Hartzagunaren pedal kolpeari. Ez da zuti jartzen, ez da tente jartzen, baina indarka alduen moduan doa, Jaizkibelen gora Iñaki Hartzaguena. Helmuga bulebarrean balego, urteroko ibilbidea eginez, orduan bai ondo, Janino? Bai, inareta nik usten dut, ez tegin ailegatuko zela, hortxe beliko zen. Diferentzia azkar ari da bajatzen azkeneko kilometruetan, eta Jaizkibel egoitik pasatuko da diferentzia oso gutxikin. Normal, ikusten da Jaizkibel azkar egongo dela, eta selezioa importantea egongo dela segurazki Jaizkibelen bebai, eta orduan, diferentzia asko galduko du. Berak hori ulertute deko, eta alegintzen ari pasatzen. Eroriko bat, markatu Marino, eroriko bat izan darain Jaizkibelen gora, oso abiadura murritza zen, 36 dozala, Mateo Torsato hain zuzen ere, berriro zutitu eta ipini da bizikletaren gainean. Aipatzen duzu bezala azkar txamar ari dira igotzen eta txirrindulariak pixkana ari dira maldan gora gelditzen. Hor segitzen du Iñaki Hartzaguena, jende dezente ikusi dugu hor tarte batean Jaizkibelen. Naiz eta Jaizkibeldik helmugara kilometro asko diren, gaur jenderi gehiena, normalaren bezala, Oriamendi igoera horretan dago, pilatuta, jende dezente egoteko ere, gaur giroa, itzalean behin zoragarria dago. Iñaki Hartzaguena lasterketa buruan, pelotoi buruan, mugimendua. La Francela Jusko korredoren badoi hor. Pantzelaren terraje ematen diot. Ritmoa jartzen eta Jaizkibel urtero bezala oso fuerte hasi da. Gutxi gora bera diferentzia Iñakik 8 minutu inguruan dago, ez dakit hor beratxoa, baina hortxe inguruan dago, eta goitik hortxe beliko da, justu xamari beliko da goitik pasatzen. Gutxi gora bera diferentzia askari batzen modue, kilometroko minutu galtzen modu da. Ez da bantzela ez, hemen datorren la Franseko gizona festinakoak ere, hasi dira gertzen, baita Telekom taldea ere. Beraz, Abraham Morano ere hortxe ator. Asko luzetzen ari da Fermin tropel nagusia, oraindik 30 40 baldagun gelditzen dira, baina atzean eragozpen handiekin ikusi dugu David Etxebarria, baita Chris Borman ere, Loran Jalaber ere ezin esan aurrekoekin bat eginda dijoanik, pixka bat atzerazkago dago, ez du denbora askorik galdu, Johan Mutxiu ere hortze ikusten ari gara, momentuz kontakturik galdu gabe, baina besteak, baina eragozpen handiakorakin igotzen ari dira txirrindulari hauek. Irudietan, bekaldean hor duzu Iñaki Hartzaguena, bakarrik, Jaizkibelen gora, baita pelotoia ere. Orain badirudi pelotoian erritmoa ahuldu egin dutela. Pelotoia berriro ere. Biltzen ari da, lehen momentu batean luze jarri dute. Aurrean zidoazen gizon horiek. Eta Iñaki Hartzaguena hemen bekaldean honek gogorrena pasatu. Oraindik ere geratzen zaizkio. Kilometro batzuk gorako, oraindik ere bada hor zerrigoa, baina Jaizkibelek alde honetatik tarterik gogorrena hasieran du. Orain bai, Ipurdi altzata Iñaki Hartzaguena, manila azpitik hartuta. Parte gogorrena egon du eta hor dago lasaitasun bat, deskantzo bat, eta gero, azkeneko partea gatzako igotzea, pizkadet errazaue da, eta ikusten da,
gorputzea minute, kola, postura berdin egin beti bintzen, eta eskal lasentasun bat nahi duela, eta, bueno, uste aleinduko dela, bueno, pasatuko dela goitik. Ikusi bihar batzean, zen modu, oin Andrea Tafi jarri dela hor ritmoa jartzen. Raroa da hor muso fatzean gatzen, nik usten dut, probleman badekola, tugurren bez da bape, bueno, hasieran ondo bili izan, baina gero bape ez da ondo bili, eta raroa da muso fatzean gatzen, nik usten dut, Mapei taldea igual igotzen ez, baina dana sumatute favorito, niretzat talde favoritoa dela garaipena lortzeko. Kontu neukin de, talde horretan dauzela oso korredore importanteak, muso kontu neukin de, muso goina parte txibiko ez da egit larron dodeen, baina Van de Broek, Tafi bera, Kamentzin eta Nardelo nik korredore importante dela, eta garaipena lortzeko posibileak bai. Festina taldeak zer esanik ez, oin ikusten da bezala birenkekin, igotzen da korredore oso ona dire, baina gero pixkat klasika mailan ez dira olako espertoak eta hori zer esan adeko. Abraham behaurrean doie, birenken ritmo hori aguntatzen eta hor ritmo honek segura aski pelotoia ondoa buskatuko doze birenkek da ritmo oso fuertea jartzen ari da bat. Denbora dezente darama, Richard Bigenkek, ritmo aldatu eta bizi-bizi, Abraham Olanok momentuz ondo utzi dio. Hor dator baita Rebelin, La France taldeko gizona. Eta Marino Lejarretak aipatu dizkizuen Mapeiko gizonak. Udo Pols berak ere horrezkin zuen tartetxo horretan Mapei taldeko gizon bat aipatu digu. Daniel Nardelo. Esan du Udo Polsek garaipenari begira kontutan hartu beharreko gizona izan daitekeela. Iñaki Hartzegona oraindik ere aldapa gora. Eta atzean bere bila Roberto Conti jarri da. Bueno, Conti ere ageri da beraz. Conti handia. Giroa eta turra egin ditu aurten. Bera izan da dudarik gabe. Giroan ondoen ibilitakoen artean, gero turrean azaltzea lortu duen bakarra. Iñaki Hartzegona, Richard Bigenkatzean, baina gogoratu Jaizkibetik 78 kilometro geratzen direla eta... Niko landeko Jaizkibele gainetik bakarri pasatzea, hor diferentziak azkar jaten ari dire, gutxi falteako Jaizkibele gainea pasatzeko, baina atzetik oso azkar datoz eta nik uste nepa lortuko dela pasatzea, baina diferentzia hondikin oso diferentzia txikikin, atzetik birenke urran datorta. Hemen atzean Baldutxi ikusten ari gara, Van den Broek, Eulot, Andrea Noere ikusi dugu, Felix García Casas, Azizeko txirrindularia aipatugu, Andrea Noe dela, Kelme taldeko Fernando Eskartin ere sartu da, Didier Rus, Laurent Brochar, guzti hauek lehen biziko talde honetan daude, baita Manuel Beltrán ere, Tosnik, bat egiteko ordezkaria, 157 dorsala da, aurrerako Giuseppe Tartaglia. Ahora Nolano ere ikusi dugu, eta gero eta metro gutxiago faltazaizki aurreko hauei, gailurrera iristeko. Inigo, La Francekoa Andrea Peronda, ez? Atzean gaude, Bittor Bengoetxea pixka bat aurrerago eramaten gaituen, berehala konfirmatuko dugu. Rabo Bankek ere beste ordezkari den bat sartu du aurreko talde honetan, Erik Decker hain zuzen ere, Fernando Eskartin ikuste Kelmeko ordezkari bakarra dela. Mapeik beste txirrindulari den bat sartu du aurrean, eta oraintxe aurreratu ditugu, biritu, bata Rebelin, eta bestea 75 dorsala, korrika bizian gainitu ditugu txirrindulariak, eta bien bitartean aurrerako Bireinke ikusten ari gara 15 bat segundu hartuta. Beraz, La Francek bi gizon dara matza. Pasada Iñaki Hartzegona pankartatik, Jaizkibelen da, lasterketa burua, bigarren tokirako, Richard Bigenk momentu honetan, kronometro hor duzue, gogoratu, helmugara hortik 78 kilometro dituztela, kilometro asko dira, aurtengo ibilbideak ezpaitu zer ikusirik, aurreko 16 edizioekin, aurreneko aldiz ibilbidea, era bat aldatu dute. Aurten munduko txapelketa izango da Donostian eta txirrindulariak jakinaren gainean egon daitezen, txirrindulariek bertatik probatzeko aukera izan dezaten, munduko txapelketa jokatuko den zirkuito berean egingo dituzte aurtengo klasiko honetako azken kilometroak. Tafi, Andrea Tafi klasiko manoa hor duzue, bere atzean Roberto Conti dator, Jaizkibelen gora martxa bizi-bizian pelotoia, Iñaki Hartzegona pasada lasterketa buruan, Iñaki Hartzegonak lortu du neurri batean bere helburua, ez du meritu makala, Zaldibarkoak, Richard Bigen, Kasarre,
dakigu, motozalearekin edo zeinekin doan asarre, atzera begira, badu zerbait, Richard Pigenkek, eta hemen dator, pelotoi nagusia edo talde nagusia, Andrea Tafi eta Roberto Conti buruan direla, oso haserre Richard Pigen. Urriaren 12an, munduko txapelketa hemen, Euskal Herrian, Donostian. 4 minutu eta 25 segundura beste taldetxo bat etorri da, 15-17 bat txirrindulari tartean Pascal Richard. Aiartzaguenaren iesaldia bukatzera doa. Bai, eta momento, ja ez ardu ez da, baina momento txar samarri eze, oain gantxuritzketa igon bidabe, eta hor barik estopetzen dena aguntatzen borongo da nik, espada lasei jotzen aurrean mitzat, estopetzen dena aguntatzen borongo da, eta ostera atzen gatuko da, bakarrik. Festinako gizonak, Didi Erru, Logan Brochar, Bortolami ere, hor ikusi dugu, sartzen. Bukatzera doa gaurko protagonistaren bakarreko ibilia. Iñaki Aiartzaguena harrapatu dute. Beraz, 167 kilometro inguru egin ditu, bakarrik Euskadiko bizkaitarrak. Lasterketa buruan jende gehiago sartu da, Tosnik, Decker, Bitezber, Eulot eta García Casas, horiek ziren, elkarrekin, eta horiei 3 gizon gehiago elkartu zaizkie, beraz 5 gizon, gaintzurizketan gora, lasterketa, Mugarako 60 pare bat kilometro geratzen dira, hor duzu, boskotea, Tosnik, Eulot, Ezber, Erik Decker, eta Felix García Casas. Eta hemen suerte txarra izan duena Fermin, Maximilian Estiandi izan dara, aipatu duzu, aurrean ikusi duzuela talde honetan, baina matxureren bat izan du bere bizikletan, eta bazarraren kontra amorrazioz bota du. Ez du bat egiterik izango aurreko multzo honekin, beraz, horretxe gelditu da, atzikoaren beste multzoaren zai. Atziko Mobi Julis ikusi dugu, baita Bartoli bera ere, Sorensen, Rominger, eta beste txirrindularieko gelditu dira, eta behar bada hemen gantxenuzketan esango dizugu zenbateko den, bostekoak talde nagusiari ateta dio torren. Hemen ari gara ikusten bitartean lasterketa buruan, boskotea, talde itxiz, Tosnik. Hau ez da badazpadako denboraldia egiten ari aurten. Telekon taldera pasada, hau du, bere lehen denboraldia Alemaniarrekin, eta inoiz baino hobeto dabil. George Tosnik, Austriako txapelduna, gainera bi disiplinetan, bakarka eta errepidean. Bosten atzetik Fermin, beste txirrindulari asko abiatu dira. Hortxe dijoa Andrea Peron bera, saeko taldeko beste txirrindulari batzu ere bai, bostekoa Udo Pols ere bertan sartuko da, azkenean 15 bat txirrindulari ere badatoz, Jon Odriozola ere ikusi dugu bertara inguratzen, Abraham Olano, Laurent Dufo eta beste favorito batzuk atzean gelditu dira, eta momentuz, boskotea atzeko garrapatu eta gero beste eraso bat. Hor txari gara ikusten, gaintzurizketan gora, boskotearekin bat egin ondoren, Festina eta Merkatone 1. Merkatone 1koa, Bitezber, Festinakoa ez dakigu, zein izango den. Dena den, hor segitzen dute. Erlojuzalek, jo eta ke. Turrean, lehen aipatu dugu, aparteko ikuskizuna eman dutela. Eta oraindik ere emateko moduan direla erakutsi nahi dute. Hemen ikusten dago infantriez, eta bueno, banaztea dago da pixkat. Oain dipa kilometrazko egatzen direla, eta ez direlako gezoak laur ikusten, da hemen bigarren taldea ikusten da hemen Ansel Mers, Bartoli beren aurrean, Lutenberger, da bueno, talde horretan, segurazki, lehen ikusi dugun bezala, usten dut Asis eta MG-ko bat iretzen ari direla. Batikeko Bruno Txengialta veterano ere hor da. Jende asko da talde honetan. Loran Jalaberre ere aurrera joaten ikusi dugu, Udo Bols ere bai. Telekon taldeko txirrindularia aurreratzen ari da, eta bi bitartean
Atzekoen artean ez dira ongi antolatzen ari, eta tartea hartuko dute aurrean saiatzen ari diren hauek. Orain Jalabertekin batera beste hiru txirrindulari izango ditugu berehala, bata Udo Boltz bera da. Laurent Tufok gurpila hartuko du eta baita Alberto Elik ere. Beraz, lasterketa buruan oraintxe, Laurent Jalaber, Alberto Eli, Laurent Tufok eta Udo Boltz. Selekzio polita eginda, Roberto Laizek ere hor ikusi dugu momentu batean. Iazko irabazlea beraz, hor da, Udo Boltz. Iaz ere aurten bezala uste dut, iaz ere postu polita egin zuen Gaztela eta Leon lasterketan, bigarren, aurten Oker Espaniz hirugarren edo bukatu du Udo Boltzek, lasterketa hori. Eta Udo Boltzek iaz aldean aurten garaipen onak ditu. Iaz Donostiakoa hirugarrena izan zen. Iaz Gaztela eta Leonen etapa bat irabazi zuen. Horrela da, bosgarrena, gero bigarren bukatu zuen sailkapenean aurten, ez du etaparik irabazi. Aurten ere podiuma zapaldu du lasterketa horretan, hirugarren izan da. Iaz Turra 14. bukatu zen, aurten 21. Aurten ordea esan bezala, garaipen ugari ditu. Gipingen irabazi zuen. Gero Estrasburgen beste proba bat, Euskal Bizikletan, Arraten amaitu zen azken etapa, garaipen ederra. Eta azkenekoa Dauphiné, Turraren atarian korritu zen Dauphiné kriteriuma. Erne Fermin aurreko laukotearen atzetik 17 gizon elkartu dira, Birenke ere tartean zen eta orain Banestok egingo duen lanari esker, Abraham Olan 35 segundura zetorren taldearekin hurbiltzen ari da aurrek aldera. Beraz, lasterketa buruan laukotea ondoren 17 gizon 21 segundura eta 35era Abraham Olano eta beste favoritoak. Lau hauek ondo konponduko balira, Marino, honek iraun egingo luke. Korredor ona dire, eta, bueno, eskapada peligrosoa dago. Damaz kontinuekin, talde importantea bezartu direla, gehienez, Lotus taldea, Telekon 11, eta, Casino bai. Oin atzien lana inbiko due, zer esan egoz, gehienez Banesto taldeak, eta, beste talde batzu bat dago zor lan egiteko, baina eskapada peligrosoa dago, eta atzean reazionatu azkarren biko dabe. Difo, Jalabert, Udo Boltz eta Alberto Eli. Eli Milano Sanremon bigarren izan zen. Iñaki Aiartzaguena oraindik hauekin batera dijoala ikusi dugu, bat egin dute bi multzo nagusiek eta orain behar bada beste zerbait gerta daiteke. Jon Odriozolak metro batzu hartu ditu talde honekiko, baina atzetik La François Deieko beste txirrindulari batek ere alde egin nahi du. Gero eta diferentzia gehiago ateratzen ari da aurreko laukotean, minutu erditik gorakoa izan daiteke. Donostiara hurbiltzen ari direnean, esprint berezia hemendik 5 kilometrora jokatu beharko dute, ongi ari dira konpontzen aurreko lau gizonak, oraintxe jakiko dugu zenbatekoa den diferentzia. Ondo ari dira lanean. Difo, Boltz, Jalabert eta Alberto Eli. Atzeko taldean Jon Odriozola. Jon Odriozolak esan dizuegu aurten bereren turra egin du. Ondo egin du gainera, hasi baino bukatu hobeto. Sentetiengo erlojoaren kontrako saioan 20. izan zen. Zerbait. Mirakruz gainean, lasterketa burua. Laster sartuko dira zirkuitoan. Orain Kontxara doa zuzenean. Kontxatik Ondarretara. Eta Ondarretatik Zumalakarregi etorbide honetara. Hemen jendea. Txirrindularien zai jarrita denbora dezente darama jendeak. 23 segunduko aldea. Beraz, diferentziak gora doa, lau laguna hauentzat. Doan Difo, iaz Turrean laugarren, Espainiako bueltan bigarren, bai Turrean bai bueltan, eta pagaraipen banala lortu zituen. Alberto Eli, egun bakarreko probetan pike modatzen den gizona da. Egun bakarrekoetan ezik, aurten midi libre irabazi du. Itzuli txikia.
indarra handiko gizona da ordoa, Jon Odriozola batikekoa. Eta oraindik hor segitzen du karrera desorganizatute, erasoa da beti artez, eta horre, hor gontzako bentaja, eta talde honentzako, bebaike. Horrela, apurka diferentzia hori jate jongo direla, eta, eukiliteke posibilea bat egiteko, eta orduan, aukerak, garaipen bila juteko bai. Danak elkarri begire daude hemen, atzeko tropelean, Christophe Mañenda, La François taldeko txirrindularia, Tosni jarri zaio atzean, Mikel Zarrabeitzia eta Aitor Garmendia hurbildu dira gora, baina aurretik Loran Jalabert dutenez, hauek ere ezin duten lanik egin, hemen ez dira onki konpontzen ari, eta zuen aurretik igalotzerako behar bada diferentziak haunditzen joango dira. Hemen denak ari dira bien bitartean pasatzen. Lasterketa burua dau, Donostian Barrena. Lau gizon hobetan azkarrena, Jalabert da. Naiz eta urten Alberto Elik, Milano Sanremon. Garaipenak gertu izan zuen, han sartu zen, esprinan itxu. Esprinan joan zen hankaz gora Logan Jalabert. Ez Jalabert bakarrik, gehiago ere erori ziren. Zabelek irabazi zuen edizioan. Tifo, Elik, Jalabert eta Udo Bolt. Hor duzue Santa Clara, hor duzue Badia, Kontxa eta Ondarreta. Laster sartuko da Lasterk eta Kontxako pasealekuan. Hortik Antiguara. Eta Grosek Ondartza berria ere bai. Askatasunaren etorbidean, Bols, Tifo, Jalabert eta Eli. San Martin kalea da. Askatasunaren etorbidea horre eskubira utzi dute. Baldugu beste referentziaren bat, Inigo. Azkeneko 23 segunduko eman diguzu. Bai, oraintxe sprint berezia jokatzera dijoaz aurreko talde txorretan sartu direnak. Atzekoen atzetik jarri garaku. Zuzendari guztiak ari dira euren txirrendulariekin hitz egin nahian. Minutu erdi ingurukoa izango da referentziaz. Mazin kalean Barrena dijoaz txirrendulariak eta zen azpila dagoen hemen zuzendarien eta epaileen autoekin. Raboan taldeko bi gizon. Gure kronometro hor duzue. Beraz, hortzen duten. Minutu erditik gora. 35 segundura pasada. Pankartapean, pelotoia edo eta aurreko taldea. 184. Kilometroan zegoen pankarta hori. Laster sartuko da. Donostia klasikoa. Munduko txapelketako zirkuitoan. Orantxe Kontxako pasealekuan lasterketa burua. Ondartzara jeisteko giro bea dago, bizikleta gainean segitzeko baino. Hala ere, hau ez dute horretarako aukerarik izango, harik eta proba bukatu arte. Nik usten da Rabon lan egiten ari dela. Segurazki lehenengo biharra aurretik ez dikelako inor, eta horrela basilitekela jokatu garaipenerik, eta hori da lehenengo asmoa. Arrukin bat egin, eta gero aukera egitea. Eta Raboan jarri du taldea lan egiten. Hemen dator lasterketa burua, hemen ez taldaketari, geroz eta diferentzia handiagoa laukotearen zan. Tifo, Jalabert, Bolt
Eta Alberto Eli, iazko irabazlea. Telekom taldeko alemaniarra. Jalabertek ez du sekula irabazi, Donostian postunak egindako txirrindularia da, Jalaber. 81an Toshiba taldean zela, laugarren izan zen. Beste laugarren postu bat ere badu, orantxe. Pankartapetik pasatzera doa, laugotea. Esaten ari nintzen, 81an, laugarren izan zela, Jalaber. Orduan, munduko kopa, bigarren tokian bukatu zuen. Orduan, Kondrestek irabazi zuen munduko kopa. 85 ere, laugarren izan zen, Jalaber, Ereiaz, 10garren. Diferentzia hortxe, minutu erdiaren bueltan. Helmuga pankartan talde nagusia 38ra. Klasiko gizonen artean, argitako Jalaber eta Frontiez izan direla hemen aurrekoen artean sartu direnak, beste batzuk, Bartoli, Musio eta Txemil esaterako atzean gelditu dira eta zail izango dute aurrekoekin bat egitea oraindik 3 itzuli falta diren arren. Besteak beste, ezin alotuzeko txirrindulariak ikusi ditugu lehen dabitzeko talde nagusi edo pelotoi honetan sartuta, Pascal Erbe ez dut ikusi, baina beste guztiak bai, Bidenke, Dufo aurrenago dago, Loran Brotxar, Neil Stephen, Didier Rus, Fabio Bortolami eta Felix García Casas, danak hemen aurrean sartuta daude, eta beste aldean nik uste Euskadi jarriko beharko genukela, Iñaki Aiarzauenak oraindik eutsi dio pelotoiaren erritmoari, baina ez dut uste taldekiderik sartu duenik onenen artean. Bakarra da, Euskadiko bakarra da, Iñaki Aiartzagoena taldearen atzekaldean jarrita pasada hemen, helmuga pankartan. Diferentzia 38, orain 41. Mikael Bogerdek jarraitzen du Holandako txapeldunak, hor lanean gogor. Raboban taldeak hemen gogoratu talde buru bezala Rolf Sorensen du. Sorensenekin batera Lutenberger, Breukin, Decker, Jonker, lanen ari den Boger, Morenhout eta Van Heswig. Horiek dira, Theo de Royden aginduetara Rabobankek ekarri dituenak. Hau lasterketa burua da, zirkuitoan sartuta. Boltz, Difo, Eli eta Logan Jalaber. Laukotean, garaipenik egin lortutakoa ontzekoa da. Aurten bertan 8 ditu. Eta hau bigarren talde handia izango da. Bai, horrela da. Horratoz MG-ko aldanien, bantzela bigarren postu horretan, Xinto aurrian, eta, bueno, klaru dagoena, Nikolanek dela hone bat egiteko, zeia 3 minutura igotzen ari da, diferentzia eta lan gatxarek honek ergugin bat egiteko. Talde txoitxiz, David Etxebarria dator, eta horre Euskadik, Oker Espanez birak hartza, Roberto Laiseka eta Igor González de Galdeano iruditu zait, atzerapena ia 3 minutukoa. 3 minutu eta 5 segundura ari da pasatzen, talde txoa, bigarrena, beraz buruan 4 gizon, 40 segundura talde nagusi bat eta 3 minutura hemen pasatzen ari den bigarren talde hau. Helmugarako 45 kilometro geratzen dira. Kilometro asko dira orain, Marino. Bueno, bai, klasiketan ez asko, 45 kilometroan bastante gozak bastante egin eguten dire, baina, bueno, ikusit zelago diferentzia den eta zelain diren eskapada eta bar, bueno, nik uste depa gauzak asko aldatzeko mundu duela, eta nik ustean hau lakote honek ailegatzen gongo da nik helmugara. Atzean, momentoz, bueno, Raboban bakarrik ari da tiretzen, baina, bueno, ez du izten horrek diferentzia gorutzi jotzen. Eta hor, zer esanik ez, beste talde batzu beba dauz interesatute lan egiteko atzean. Zer esanik ez, bueno, Banesto eta ordezkari hundia deko atze talde horretan, eta nik uste dut pixkat diferentzia gorutzi jotzen modu lanean sartuko direla. Eta, bueno, zer esanik ez, bueno, mapeiko bat beba dauz hor lan egiteko bezala, La Francesa Les Juskeop korredoreak nik uste dut sartuko direla segurazki lana egiten, eta bueno, beste batzuk bai. Gehien ez behar nik uste dut, ikusi beharko dela
ze pasatzen den, igoera horretan. Nik uste dut pizkat korredorik ez duela zautzen igoera hori eta dana hortxe dago zintxeiten, zer pasatu litiken igoera horretan. Noraineko ixelitiken selezioa litiken hor igoera horretan eta pizkat intxaiten igoera horretan. Eta handik horrean ikusten dut konzeptu badekela korredoriak itzuliekin eta ordu erabaki batzuk hartzen dirikela korredoriak. Geuk ere badaukagu gogoa ikusteko igoera nola moldatzen den jendea. Igoera ez da luzea, baina gogorra gerta daiteke. Bai, eta honek nik uste dut mundialen antzera handia ekarriko duela, kilometro batzuk bada korredorik egin, klasika bada eta klasika bat eta mundial bat antzera samarra da. Mundial baten korredoreak nik uste dut kalidad handikoa dauzela gehien ez beha estatu guztietako selezioak etortzen zi eta kalidad handia etortzen da, eta klasiko honetan kalidadea mundialen antzerako urra dago eta zer esanik ez gauzak antzera samar izango direla mundialean eta klasika honetan. Mundialean 30 kilometro gehiago egin beharko dituzte. Gaur 230 dira. Mundialean 260 izadan hori dira, gutxura bera. 260, 225, buelta horretan. Hemen duzu Brochard, Pirineoetako lehen jardunaldi erabatzi zuen Frantziarra. Urtengo turrean, jakina. Ordoa Gontchenkov. Ordoa Hebner, bere taldekidea, iazko irabazia, Udo Bosz, lasterketa buruan, Jalabert, Eli eta Diforekin. Gizon hauek nola moldatzen diren, munduko txapelketako zirkuito honetan, hau da tarteri gogorrena. Oriamendi, hasi dire igotzen, Boltz, Jalabert, Eli eta Tifo. Azken referentzia 50 segundukoa, bada zerbait, Marino? Bai, diferentzia, baina minututik pasatu arteik ez da diferentzia. Ondia kilometroak gehatzen dira mugara eta horatzean bakarri talde bakarri dago eta nik uste dut igora honetan atzean iguelo litekela movimento batzuk eta horrek daiteke talde hori puskatzea ere bai eta nik uste dut ikusi berko dola, hau pastatute gero, ze aukera hartzen duen korredorea. Animatzeko moduko diferentzia da, tarteak gora doan bitartean, aurrekoen animoak puztuko, ondo etorriko da, Jalabert, Tifo, Boltz eta Eli. 9% portzentaia du igoerak, tarte horretan. Jende asko dago. Klasikoa ikusten. Urrian ez dakiru izango hemen. Jalabert, igoera erritmoa jartzen, bere atzean iazko irabazlea Udo Bosz, Tifo eta Eli. 56 segundukoa azkeneko referentzia. 56 segundu. Eta hau da jende emana inigo. Bai, beste urte batzuta baina gutxixiago ez dago gaien behar badak aur jaizkibelen, baina han egoten direnen batzuk behintzat ona etorri dira eta oso giro ona izango dute txirrindulariek hemendik igotzen diren bakoitzean. Lehen da bizi atzean gelditzen ari dena Iñaki Aiartzogunea da, baina aldaparekin batera lehen da biziko eraso kolpeak ikusi ditugu hemen. Tropel nagusian minutu ingurura hurbiltzen ari zen erreferentzia aurreko taldea, baina hemen bizitu egin dute pixkatxo bat erritmoa eta jakin egin behar ez dute duten pixka bat murriztu. Oso gogor dator taldea, Tartagia jarri da buruan, bere atzean David Rebelin, atzerago Roberto Conti, bizi, talde nagusia, lasterketa buru hemen duzu, bekaldean, hauek igo dute, orain ezkerraldera hartuko dute, hor bidegurutzean, oraintxe, bien bitartean, pankartapetik pasatzen talde nagusia. Buruan Tifo, Boltz, Jalabert eta Alberto Eli. Beltranen atzean doana, Erik Dekker da, holandarra. Sprint polita duen, txerrindularia. Banesto giru gizon ditu, Beltran, Abraham Olano eta hemen ikusten ari garen, Angel Luis Casero, Esber, Tosnik, Hebner, Brochard, Rebelin, Tafi, Digan, Xandri lesartu da. Eulog eta Peron, ordoa Jon Odriozola, bere taldekidea Tartagia. Kelme gizon bakarra darama, Eskartin, Vandenburg ere hor da, Merkatonek beste bi, Conti eta Podentzana. Manolo Saitek berak esan duen bezala, atzean bada interesik duen txirrendularitik oraindik, eta saiatuko dira
orain arte lortu duten abantzaile hau ezerezean uzten. Igotzen hasi dira aurreko lau txirrindulariak, berehala esango dizuegu zenbatekoa den aldea. Ia aldapa gora, nobedaderik baden, Jalaber, Boltz, Difo eta Eli. 15 kilometroko zirkuitoan, batera eta bestera. Garbi dagoena da, diferentzia pizkana jaisten ari direla. Orain, Kofediz taldeko txirrindulari batzuk ere ari dira aurrera hurbiltzen, baina Manuel Bentralda 28 segundoko aldea aurreko lau gizonak eta atzekoen artean beraz. Pizkana gerturatzen ari dira tropelekoak aurreko lau hauen gana. Orain Casero atera da taldetik, Gaztela eta Leon proba irabazi duen Angel Luis Casero Valentziarra. Bere debut urtean etorkizuneko turra irabazi zuen, urrengo urtean Vuelta a los Puertos. Ia zetzen garaipenik lortu eta urtean lortu du. Gaztela eta Leon proba irabaztea, bertan errojoaren kontrako saioan nagusitu zen. Jalaber anibili da. Caseroren gandik gertu, Jalaber momentuz aurretik da. Ikus ezagun zer duen kronometroak. Angel Luis Casero, Aitor Garmendia aurrator, hirugarren tokian, Fondri ez partean. Asko luzatu da, 14 segundura pasada talde txoa eta oso indartxo Angel Luis Casero. Bai, lehen esan dugu zela forman dago eta moralakin be bai, garaipen hartu da guntxe eta orduan, demostrazio du noaino baliatzen egun da, eta, ikusten ari gara, mina indula eraso horretan. Areta be, ez dakit, pasatu liteken, da, Casero bate litekela aurrik gukin, ja begi biztantekoz eta horrek ekarri litekez, bai, Fondri epe bastante burran bokatu du eta bate egiteko mono direla eta horre dugu beste oin talde txo bat egiteko horrean, aunque diferentza oso txikia dire eta ikusi behar batzean ze pasatzen den, aunque klaru dagona Rabobanek ezpodu sartzen korredoreak lan egin duela aurrekokin bat egiten. Hemen dator boskotea, Difo, Eli, Jalaber, Boltz eta Casero. Aurreneko itzulian 40 segundurekin pasa dira, bigarrenean 36 segundurekin ikusten zagun. Anatzean ikus daiteke, pelotoia edo talde nagusia. Dudari gabe, diferentzia txikiago izango da. Jalaber buruan dela, azken itzulia astera doa. Azken 15 kilometroak 17. edizioa bukatzeko. Begi biztan dara matza talde honek aurreko bostak. Eta segunduak hor dituzue. 14 segundu besterik ez. Marino, lasterketa bizi dago. Bai, eta hoendik, Filipinan da hori guztiak, duin diferentziakin bat egin dugula danak, eta, azken igor horretan, ikusiko dugu hor zer pasatzen den. Ikusi dugu, Casero indartzu ondala, eta, pizkat indar batzuk gastatu duz, eta postera hor azkeneko igora izetera, esamaz, beste modu batera ikusten dirik osak, eta hor esperientzia duen korredoreak eta aurre urteko duela, eta hor azken baten talde txo bat aldeatuko dela elmugara, ez da gizelakoa, baina talde txo bat, bakarrik iztopatzen aldeatuko nik ino. Angel Luis Casero bakarrik geratu da lasterketa buruan. Añorgatxikin, Banestoko Valentziarra, hor duzue, jotake besteak arrapatxarekin batera. Hau da, taldea boskotearekin bat egitera zijoan momentu berean, atera da Valentziarra. Eta metro batzuk hartu ditu, orain Nide Stephens, jarri da talde horren buruan lanean. 20 segundu diferentzia badeko eta 20 segundu agutatzen duen olitekan agora. Horreman beharko duen guztia, Difo berriro, Logan Difo, Andrea Peron beratzean, Mikel Zarrabiti atzerago, Logan Difo lehen lasterketa buruan izan da, oraindik ere geratzen zaio, zerbait. Logan Difo Suitzarra, Angel Luis Caseroren bila. Antzu du pankartatze, orentxe asko beratzen gaina harrapatzeko. Duen guztia ematen ari da. Miguel Induren enterra jendia dauka, ez ordea aldapa gora, hau baldarra bada. Aurretik ikusita, antzeko plantako gizasemea da, baina aldapa gora, ikusten ari garen ez. Baldarragoa da Valentziarra. Angel Luis Casero, Andrea Peron, Izar Bigen, Mikel Zarrabitia, Baloti ere hor da, Abraham Olano ere bai, bere atzean Gontxenko, atzerago Tartaglia. Txirrindulari
da atzean, Rabo baineko Michael Boger, Andrea Tafi. Ikustezagun, La Franceko gizon bat atera da, Mangen. Ja, bai, Mangen da, Cristo Mangen. Angel Luis Casero. Eta Trufo. Eta Difo. Eta bi hauen bila Mangen. Osea, hau da, izkat, raro xamarra zela, Trufo lehen hainbeste kilometrotan jota aurretik, eta oain bat egitea atzetik erasoa jota igoera horretan, bizkat harritzekoa da. Bizkat hor, esatien nahi du, despiste hundi eukin duela Casero aurrea usten izteaz, ez dago zentzurik. Olako indarra askun da gutxi aurrea juten Casero hori. Difo eta Angel Luis Casero biak elkarrekin dira. Orain, zeinek egingo du hor lan? Hor bize bilurrekin eta orduan batzekuntzako bizka bentaja eta beste korroden bat etorri liteke hor empalmatzea honekin. Diferentzia oso txikia dire eta eroso momentuetan egiteke bat danak o taldetxo bat aurrera jun, gauza asko pasatu liteke ez. Atzean ze ari zara ikusten ino estaran? Andrea Tafik orain jo duela aurretik. Abraham Olandok egin nahi izan du aurrera, baina ez diote utzi. Oso segundu gutxi daude aurreko biak eta tropel nagusiaren artean, baina etengabeko erasoak ikusten ari gara orain Rabobankeko beste txirrindulari bat da. Azkeneko kilometro hauetan ez tapakerik izango. Sorensen. Sorensen da. Bere atzean Merkatoneko Ezber. Ezber. Atzerago eskartin. Horra bieskaskoa. Hemen horreta doizen bitartean, lasaitasun horretan beti aurrekoak kopotzen bedire, eukiritek posiblea. Hor dituzte. Eta oain edo zer pasatu liteke hemen. Populu hondiena segurazki festina izango da, baina azkarrenak ez dire festinako korredoreak. Bortolami kontuen ekin biharko da. Xandri orain. Xandri eta bere atzean Ezber. 5 kilometro helmugarako denak batera. Jetxieran, nobedaderik izaten den? Gatsa da, baina hor aurkezten dugu bande buruko pedepo guztien eskututu dira. Eta korredore askar samarra da eta posibleekin, Abrahameko zer esanik ez. Etxean dago eta nik uste dugu kozala posiblea batzuk. Sorensen be korredore ondo moldatzen den korredore da, Bortolami bai. Eta ikusiko dugu, nik uste dut oso pilpilean dagoela garaipena eta sorpresa doletekela, azkenengo kilometruetan, ikusten da olako talde bat ez dagoela kontrolatzen eta eoletekela olako erason bat eta metro batzuk baina llegatu korredor mape bai. Danetik pasatu letegolo talde hundi baten. La Franceko Mangen ere kontutan hartu beharko dugu, Marino? Bai. La Franceko Frederik Gedone jotzen ederra, Paris-Roubaix. Uste gaben, harrapatzen mundu guztia. Eta turrean, Mangenek, esprinean. Bai, esprinean lortu zuen. Inork uste etzuela. Han azaldu zen bidezoak gora jasota gainera urrutik digo zuen, eta lortu egintzen. Rolf Sorensen, bere taldekide bat, ez dakigut, Deker edo Jonker, helmugarako 4 kilometro. Dekerri jo duela oso da Sorensen benazetik urten du, eta hor dituzue, Raboan taldeko biak, eta Tafi gatzetik gortzen du. banako lerroan gainerako guztiak. Rabobankek hemen aurrean lau txirrindulari ditu, Fermin, Raul Sorensen, Erik Deker, Patrick Jonker eta Michael Boger. Hau ordea Georgiamendin gelitu eginda, beraz beste 3 gelditzen dira. Hori Deker da aurrean doana, bere atzean Sorensen, atzerago Tafi. Gero Refin taldeko gizon badoa, Kolaje, Stefano Kolaje. Eta hori oso korredor esperto da. Donostia klasikoaren historian izan den esprinik handiena izango da. Bai, lehenengo postorako bai. 3 kilometro besterik ez, 17. edizioa bukatzeko. Taldea itxiz, Roberto Conti. Aldapetan behera. Hortiz zuzenean Urbieta kalera.
Goizeko 11:30 hasi den proba bukatzera doa. Bataz bestekoa 29 bueltan ibiliko da gaur. Protagonista, kilometro gehienetan gogoratu, Iñaki Artzagoena izan dugu. Iñaki Artzagoena Aizkiber pasa ondoren harrapatu dute. Xandri 2 kilometro mugarako. Masimilan Xandri, Britaniarra. Veterano da, aurten ez du garaipenik. Donostian azken urteotan, orain 2 urte, 7. izan zen. 6. postu bat ere badu, 82an egindakoa. Fransek, ordezkaritza handia darama. Xandri, Rebelin, Eulot, berriro denak elkartu dira. Lotoko Thomas Fleischer. Kontrolan egiten Telekon, denak elkarri begira. Lasterketa polita ikusi dugu eta bukaera ere uste dut zoragarria izango dela. Jon Odriozola. Batetik Baloti, Antiguoko tunelera iristen direnean, kilometro bat faltako da, hortxe dijoa, Polti etxeko gizona, Baloti erasoa jo nahian. Jarrabetia urten duten erruberan, eta hor ez dago diferentziarik, Bortolami hor ikusten da, Bortolami kontu negiteko diferentzia. Tartetxo egin dute, Jon Odriozolarean da. Mikel Zarrabitia, Jon Odriozola. Da Bortolami. Gianluca Bortolami. Gaina hor bilurra dago eta bata beste begira. Inok ez dugu dut Jon Odriozola eta Mikel Roberto Petito. Baita. Jon Odriozola oinatiarra da buruan. Mikel Zarrabitia, hortzak estututa. Ikustezagun. Mikel Zarrabitiak ezin du. Bortolami, Baloti, Jon Odriozola. Atzean Eli dator. Eliren atzean Peron, atzerago Gontxenkov, atzerago Broxar. Azken metroak dira, Bortolami buruan. Bortolami munduko kopan 2 proba irabazitakoa da. 2 proba eta munduko kopako saikapena ere bai. Ikustezagun azken esprinean, Bortolami. Ikustezagun, Fondries, orain erritik. Ea, Bortolami. Ia... la Franse con Rebelin. Jaso ditu besoak. Ez da mainen hor Rebelin itxendan, Izan daiteke, kaskoarekin Rebelin, seguren. Baina oso gauzak estu izan dira, oso estu. Davide Rebelin, italiarra. Kaskoarekin hor barnetik sartu den txerrindulari hau, Stefano Colaje duzu, Ja, errepikaldiak zer dioen. Esprin estua izan da azken metroetan. Zumalakarregi etorbidean. Donostia klasikoaren 17. edizioaren bukaeran. 230 kilometro egin ondoren. Talde handia helmugaratu da. Ikusi dugu, Marino, munduko txapelketako zirkuitoak zer eman dezaken. Bai, da ez du uste nolako selezio hundin. Ez, nik ere gehiago zera uste nuen. Bueno, hori ja komentatzen zen, aspaldi jakin zanetik zelako zirkutu zen, esalako lago selektiboa eta nik uste gaurko proban bitartez horrela segitzen duela. Bortolami, Jon Odriozola hortzak eskututa, tartean italiarra, Baloti, Oñatiarraren atzean, Mikel Odriozola, oso proba polita egin dute, bai Rebelin da. Kaskoarekin Rebelin dator, bere aurrean Peron. Horre egingo du, irudietan eskubira Rebelinek, Fondriesten atzean. Hor dator, Fondriesten gurpil hartuta, Rebelin. Bortolami artean buruan. Hor dator, Rebelin, bere kasko eta guzti. Eta... Ia... Gontxenko bera ere... Bien artien dago. Etzen aparte. Bai. Sorensenek aurrien egin du. Kolajek ez da hirugarren egin gozaben, eta... Bai jauna, Rebelin. Gontxenko, Kolaje... Fondriest, seguruenik. Bai, Fondriest, bai. Bortolami, Sorensen.
mundu kopan orain arte garaipeni lortu gabe zen. Davide Rebellin italiarra. 26 urte laster beteko ditu. Ba gaur, bederatzi da gaur. Bederatzi da gaur. Ba gaur bete ditu 26 urte. Ni erlojori begira nengoen, ia gaur urte egun ote zen. Eta gaur, marka egin du. Bere urte betetze egunean. Da hemen egun da, posiblea dundia Bortolami garaipena lortzeko. Hor ez dugu nahi zen Bortolami asko arriskatzea eta nik uste dut garaipena lortze galdu dela. Ara arriskatuko zuen gehiago, segurazki garaipena lortuko zuen. Bortolami, Balotti, Jon Odriozola, Mikel Zarrabitia, Eli, Gontxenko Ezkerrea, Peron, bere atzean Davide Rebellin. Sprint oso berezia izen da, ez da organizatu izen sprinte eta kolokazio oso importantea. Eta hor, zeinen erdu hartu eta, nik uste dut Rebellin alde ondala, Fonderesek lazaltzala oso ondo. Eta, bera suerte eukin du Fonderesen erdu bere hartzea, igual, hori irabaki hartzea klaseko korrerentzako da, eta berak errubera oso polita hartu du. 26 urte bete dituen egunean, Davide Rebellinek lortu du klasikoa irabaztea. Donostia. Bigarren Gontxenko, hirugarren Kolaje, eta mundu kopan lider Rolf Sorensen. Bortolami dugu izen arriskatu zuen, igual garaipena lortuko zuen, eta atzatik gero lanzatu etorri dit, ez dukin Bortolami gero hori ritmo aldak eta fuerte egiteko modurik. Jon Odriozola egin du lasterketa eta buka. Hemen txadokagu, Fermin, nahi baldin baduzu. Orantxari gara ikusten. Brotxarrek Ailega era. Lanzatu du, gero hemen urten du ezkerraldetik Fondriesek Fondesen Rebellin. Kolaje gartzen du, eta bestaldetik Gontxar bakarrik espintzatzen. Gontxenko, eskubitik, Fondries eta Rebellin ezkerretik. Hemen txadokagu Jon Odriozola, Fermin, iruditzen bat zaizu, zai dago. Zorionak, Jon, ikaragarrizko lasterketa egin duzu gaur. Bai, pena bat izan da bukaeran ez, hor bertan ikatzea ez du bitu eta ikusinen lehenengo ia, bigarren, da esprinean ikatzean ez dut ikusi, pentsat huekoa zegoela eta pena bat hartu dez, pentsatu bet momentu hortan bigarren iteko posian neukala ez. Erasoa kilometro bat faltazela edo pixka bat gehiago jo duzu, esperantzarekin jotzeko momentuan zer ikusi duzu denak geldiri zeudela edo? Bai, ikusi dut dena geldik eta probatu bindet ez. Agian esprina nahiko askarra naiz, baina momentu hortan ez dago pentsatzerik ez, probatu eta kitxo eta lehen hau ere probatu dut pare bat aldiz eta posi nago ez, solako klasika baten aurrean ibiltzea importantea niretzat. Iñaki Hartzagoena hor duzu, podiumean. Ondo merezita dagoen lekuan Iñaki Hartzagoenak. Kilometro asko egin ditu alde egin da. Ez dakit, guztira zenbat izango ziren, baina 170 bat, 167 edo, oker ez banaiz. Rebellin, 26 urte bete dituen egunean, Donostia klasikoa irabazi du italiarronek. Garaipen handia, garaipen garrantzitsua, mundu kopako garaipena. Asko balio duen garaipena da, honek giroan etapa bat batu. Eta giroko etapa horren aldamenean jartzeko moduko da, gaurko garaipena. Bai, hori bera ikusi dugu ez da, baina gaur igual da izen korrode gehiago merito gehien ninduna garaipena lortzeko, baina horre onda. Garaipena lortu du eta hori da nik uste depa garantzitzen azken baten. Hor eskutu nibili dire hor korrode asko eta gero azken momentuan agertu dire. Fondriaz gehiago agertu da, kasero joduen irazabitzeta alegin du da kaseroen atzean jutea. Eta holako rekordio estanen selektiboan, beti ikutne aukerak korredoreak beste aukera gehiago oten dire eta beste korredor batzuk ikutne posibila eta gaur, Rebellinek esatetan ondo aprobetxatu du eta garaipen lortu du. Honek Euskal Herriko podiumak maiteak dauzka, Marino. Honen fitxari begiratuz, 84ean, Euskal Bizikletan, 3. bukatu zuen. Urrengo urtean 85ean, Euskal Herriko itzulian 5. izan zen. Eta gaur egin da, Donostia klasikoaren podiumean, gaur irabaz bezala. La Française de Jet taldeko Davide Rebellin italiarra.
Beste sari batzuk eman dizkiote, baina txapela oraintxe bertan antziko diote aurtengo klasikoa irabazi duenari. Bere herritar batzuk ere inguruan dira, behar da oporretara etorriak, eta hasi dira Happy Birthday kantatuz, gaur bere urtebetetze egun delako. Burua estaltzeko moduko txapela jarri diote.